Ondo, ondo, itxura politia idartzen hau, eh? Oso ondo. Errez erreza da, seitun ikasiko deu. Etorri Naiara. Naiara nere bikotea da. Ordun, importantea, eh? Bikoten ezkerrekoa gorrie da, eskubikoa urdine. Danok eskutik helduko da. Heldu eskutik, eta hasi ingo geha pixkanaka, pixkanaka, ez daukeu presaik. Lehenengo, musike hasten danen, eingo deu, danok eskutik helduta, lau pauso barrua. Bale? Nahi dezuen hankakin hasi, eskubikin hasten bazeate hobeto, bestela igual dio. Hori eingo deu, pixkanaka, bat bita iru, bat, bi, iru, ta lau. Eta lau atzea. Bat, bi, iru, ta lau. Hau, bi aldiz eingo deu. Oain egingo deu bi aldiz baita, bale? Bat bita iru, bat, bi, iru, talau, bat, bi, iru, talau. Berriz, bat, bi, iru, talau, bat, bi, iru, talau. Oso ondo. Bigarren pausoa. Gorrik eta bakarrik gorrik jungo gea iguala egingo deu, baina bakarrik gorrik. Bat, bi, iru, talau, eta atzea, bat, bi, iru, talau. Eta oain urdinek egingo dezue. Eta egingo deu, lau pauso erdia eta gelditu hor. Bat, bita iru, bat, bi, iru, talau. Eta oain, buelta erdi bat ezkerrea. Eta jungo zeate zuen bikotena, lau pauso. Bat, bi, iru, talau. Heldu eskutik, hoi da, bakoitze gure bikotekin gare ez da, bale, behingo deu, hasieratik oain artekoa. Bale? Danok eskutik heldu. Danok hasten gea, bale? Lau aurrea, lau atzea, bi aldiz. Gero gorrik eta gero urdinek. Bat, bita iru, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau, beize, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, gorrik, bat, bi, iru, bestek txalo ingo digue. Bi, iru, lau, urdinek, bat, bi, iru, buelta ezkerrea, bat, bi, iru, lau, eta eskutik heldu. Bale, eta guain ingo deu, eskubiaka, bueltatxo batzuk, hola, saltoka, bale? Hauxe, hau bakarrik. Bale, lasai, ez mare hau, oain dio asko gaitzen zaiuta. Bale, ba, buelta horik. Eta nola gehitu behar dugu? Importantea, tazati hau importantea da. Urdinek borobilen barruko alden. Eta gorrik kanpoko alden. Hau da, ikusi, eh? Bueltaka aigeala, bukauko dugu, urdinek barrun, gorrik kanpon. Bai? Eta ingo ditugu pauso batzuk, aurreaka, segi, danok, goazen borobilen. Ba, hola, hoi da, baino saltoka bai, ingo ditugu pixkat. Eta musikak esaten digunen, garen bezala, heldu danok eskutik. Garen bezala, eta gehitu behar deu, lehen genden kontrako eran. Kontura uzeate ez da? Lehen nere bikotean aiara zan, aiara eskubintzen, baino bain aldrebes gehitu geha. Zeatik, oain gure bikotea dalako, bestea. Berri, igual gaitzen geha, gorrik ezkerren, urdinek eskubin, baino beste bikote bat. Hasieratik egingo du jarri zuen bikotekin, gorrie ezkerren, urdine eskubin. Bai, hasieratik egingo du. Danok eskutik helduta, lau aurrea lau atzea bi aldiz, gorrik, gero urdinek, hola buelta batzuk, eta aurrea urdine barrun dala. Jungo naiz esaten, bale? Bat, bita iru, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, beize, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau, gorrik, bi, iru, lau, bat, bi, iru, urdinek, bi, eta buelta, iru, heldu, eta buelta txoatzuk, eta gelditzen gea, urdine barrundala. Importantea.
Bai? Heldu gerritik tagoazen aurrea. Bagoaz aurrea, eta musikak esaten digunen, esango dizuendik, heldu eskutik, danok. Bai? Eta bakigun hola gehitzen gean. Eta beize, egingo deu, danok, bat, bi, iru lau, bat, bi, iru lau, bat, bi, iru lau, bat, bi, iru gorrik, bat, bi, iru lau, bat, bi, iru urdinek, bi, iru lau, ezkerrea, eta urrengo bikotena juten zeat, eh? Bai? Importantea momentu hau, eh? Eta beize, hoi da, bueltak, eta urdine barrun. Artu dezu, eh? Musikak irengo deu? Bai, jarri hasieran zendeten bezala. Bai, no. Gometxak mai hontan dare, norbait bikote bat etortzen baldin bada, eta nahi baldin baditu, bai. Etxoin, musikea da, Kepa Junkeran abesti bat, hasieran ingo do, pum, lau, ingo ditu, pum, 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 pam, parabaram, parabara, paraba, bale. Lau egiten ditu, eta gero hasten geha, danok bat, bi, iru, lau, bale? Haber musika jartzen duen. Venga, eh? Haupa. Bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau, bat, gorri! Urdinek, buelta bikotena! Urdine barru, urdine barru, gorriek amor. Eldu eskutik, aurrea, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau, gorri. Urdine. Tagoazen bueltak, oso ondo. Urdine, barru, gorrie kanpon. Eskutik heldu, gozen. Iru, lau, bat, bi, iru, gora, gorri. Urdinek, ikotena. Oso ondo, hauka segura. Urdine barru. Oso ondo, ba, txalo. Oain egin behar dugu gauza bat. Behi da jende asko daukeu, ikusi due erreza dela, orduan animau. Benga, altxa petrietek ipurri hori, eta benga, danok txalo bat jende animatzeko. Benga, etorri, haundigo hain behar dugu, haundie da, baina haundigo hain behar dugu. Benga, heldu jendei eskutik eta ekarri. Oso ondo atea da, eh? Hori, hori, beste bikote bat, venga. Venga, anima hau. Poteau gerore ingo deu. Dantza hau gaur bakarrik. Polite izango da, honen parte izatea.
Venga, hori hori. Bikote bat. Venga, bat behar deu, bat behar deu. Hori hori, venga. Bai, badare gometxak baino berdin dio. Norbeak baldin badak ize koloredan, igual dio. Gometxak jarri bere. Venga, venga. Haundie, plazea bete behar deu, plazea bete behar deu. Artu lekue, artu lekue. Bialdu, jendea, petrietatik, tartu lekue. Bale, oso ondo atea ensaioa, importantea, egon behar deu, bale, oain zuen bikotea da, ba, ni baldima naiz, gorrie, eskubin dauketena urdine, eta alderantziz, bai, bakizu ezein dan, bakoitzek zuen bikotea oain, momentu hontan, bai, ez da, bale, hori hori, hartu plazea. Eta jain egingo deu, grabau egingo du eta oso ondo ateako goga danok. Bale? Bale, zer nahi dezue, hasierako bikotetan hasi? Bai, bajarri ban hasierako bikotetan. Ez deu liau behar baino horrekatik. Bale, hasierako bikotetan akordau gorrie ezkerren, urdine eskubin. Azkeneko errepaso bat egingo dugu musikaipe eta gero musikakin ja egin egingo dugu. Eta animau nahi dona, animau deia oain, gero ezin da sartu. Bai, ensaiotxo bat egingo dugu, bale? Argi gure bikotek, bale, hasingo gea. Gorri ezkerren, urdine eskubin. Bale, hasingo gea. Goazen, bat, bi, iru lau, bat, bi, iru, beize, bat, bi, iru lau, bat, bi, iru gorrik, bat, bi, iru lau, bat, bi, iru urdinek, bat, bi, iru lau, bikotena, eta hueltatxo batzu. Bueno. Eta gehitzen geha, urdine barrun, bai? Importantea, hau importantea, eh? Urdine barrun, egin ditugu pauso batzuk aurrea, eta gero beize, bai, bakiguia, alderantziz gehitzen geha, eta bestea da gure bikotea. Zuzenen egingo deu? Nola? Ez den zuten? Asingo geha, bai. Asingo geha, eh? Venga, asteko txaloero da danok. Aupa, aupa segura. Hau ja definitiba. Ta kanpotik etorri den ahi eskerrik asko. Venga, bi, iru, lau, goazen. Bat, bi, iru, lau, bi, iru, lau, bat. Gorrik. Urdinek. Bikotena. Urdine barrun. Eta heldu eskuti. Goazen. Bat, bi, iru, lau. Bat, bi, iru, lau. Urdinek. Eta bikotena. Haupa. Thank you.
aurrea. Urdinek barru. Erdia, bat, bi, hiru, lau, bat. Gorri. Urdinek. Aupa. Eskerrik asko, oso egitan ez gendun espero hain politia izango zanik, egin deu, oso oso politiatea. Beste bat imar deu? Bai? Bai? Venga, bai, bale, azkena ingo deu, eh? Haupa, ja azkena, eskerrik asko da noi benetan bihotziotzez. Ez garen bezala, bale, segi ingo deu, ez geha jarriko hasierako bikotetan. Ba, xingo beha. Haupa! Irrintzi bat, venga, zein atrebitzen da. Haupa! Gorri! Thank you.
Bizkaia, opa! Aupa! Mila esker egitan da noi. Portau zeate.